Udazkena zen, eta mendi arteko herrixka batean lanean ari ziren baserritarrak. Zaharre ederrak ditugu aurten. Ara, izak eramango ditu. Nire bentsat ez nau eramango. Han, goiko mendian, Inazio Artzaina zebilen ardian zaintzen, bakar-bakarrik. Arpetuta nago, betxarriokin eta bakarrik. Broma bat ingo dit. Otsoa dato laguntza, Mercedes. Etorri, Mercedes. Zer da hori, Inazio deika dago. Goazen laguntzera, Otsoa etorri da. Baina ardiala zer lazai daude, hemen ez da jotzor, goazen lan. Baserik tuntunan, takuraren bustana, tente! Handik, egun batzuetara, berriro aspertuta zegoen Inazio. Jo, aspertuta nago, betxarriekin eta batekin bateriakin. Etuko dut ingo dut broma bat. Otsoa dator laguntza, Otsoa dator laguntza. Zer da hori? Inazio deika, Otsoa etorri da. Goazen laguntzera. Baina, ardiala zaila daude, hemen ez dago txori. Inocente, takuraren bustana, tente. Lotzagabe galanta, ez gara berriro etorriko. Goazen lanera, kasurik ezin ez. Handik, egun batzuetara, Inazio lasai zegoen, bere txabola, eta batean, ardi guztiak zalapartaka hasi ziren. Baina zer gertatzen da? Zer da hori? Au! Otsoa etorri da, horren egia. Zer da hori, Inazio deika ari zaigu. Gezurra izango da, zerri lanean, ez datoz. Otsoa ditu nire danak ardiak. Eta Otsoak Inazioren ardi guztiak jan zituen. Inaziok ederki ikasi zuen. Lagun ona da txakurra eta lagun txarra gezurra.
Begiratzea mertxikaz betera jarriko, labetua elur xuriz gorrituko, zezen beltza zazpixale zerdiko, euskaldunek euskara dute galduko, euskaldunek euskara dute galduko. Ezarri dute zubia, hartan ere inogiko hazi garbia, orgin artino irino pilno xuria, euskarak ez du ezkalduko mia, euskarak ez du ezkalduko.